Kaixo denoi, hementxe gaude, beste behin ere Lea Artibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur otsailaren 20 da eta hasingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Bateko eta besteko bazterrak kolorez jantzi dira asteon. Beste behin ere inauteriek Lea Artibain eta Mutrikuk goiti bera mozorrotu dute. Eguraldiak lagundu ez badu ere herritarrak ez dira etxean geratu. Barikuan hasi ziren herrietako egitarauak eta Martitzen ere arte jaigiroa izan da nagusi. Joan den asteko Barikuan hasi ziren Lea Artibai eta Mutrikuko bazterrak mozorrotzen, eta Martitzen ere arte koloreak eta aurpegi alaiak izan dira non nahi. Aurreztiarrak izan ziren lehenak kalejira egiten. Eskolako umeek Barikuan ikuskizun txikia eskaini bazuten ere, herritarrek plaza kolorez eta imaginazioz jantzi zuten. Aurten gainera, estreinako, aurreztiarrek zapatuan ospatu dituzte inauteriak, eta ez domekan ohitura den lez. Gregoritxu, kanpandoretik atera orduko, mozorro festak estanda egin zuen. Mutrikun ere Bariku arratsaldean hasi zen jai giroa. Eskolako ume, irakasle eta gurasoek lagunduta Piko Melatosek herria zeharkatu zuen. Zubixa Libre plataformak herria pailazoz bete zuen zapatuan. Ekintza askoren ondoren, Martitzenean amaitu zen inautietako egitaraua urteak atzera egiten zuten modura berdelaren enterraixua eginda. Markina Xemeinen beste behin ere, aratuzteak jai indartsuak direla erakutsi dute. Betiko moduan eta hartzaren laguntzarekin, domekan jai giroa izan zen nagusi. Atxondo kiroldeiko kantxan zaterako, 500 herritar batu ziren bazkaltzen, eta egun osoan musika eta dantza izan ziren protagonistak. Ondarroan, Lantzoi jaunak eman zien hasiera inauteriei. Zapatuko kalejira euritzan egin zuten ondarrotarrek, eta Martitzenean, 3 ikastetxeek kalejira egin behar zutenean, haizeak eta zaparradek egoera okertu eta kalejira bertan bera geratu zen. Baina iluntzean, akula bai atera zela kalera. Zubizarrera arteko bidea eginda, inauteriek agur esan zuten akulak ura ukitu orduko. Lekeition, Ondarroan ez modura, eskoletako ikasle, guraso eta umeek kalejira bai egin zutela Martitzenean, eta Independentzia plaza bete-bete egin zuten eguerdian. Amoroto, Ziortza Bolibar, Gizaburuaga, Izpaster, Munitxibar eta Mendexan ere inauteriak ospatu dira, eta jai giroa izan da nagusi. Ondarrako Nasa kaleko bizilagunak Eusko Jaurlaritzari dagokion konponketak egiteko exijitzen jarraitzen dute. Urteak atzera Moiako lanak egin eta etxeetan arrakalak sortu zirenean, etxeetako konponketa lanen kostua bere gain hartuko zuela esan zuen Jaurlaritzak. Bada urteak pasatu dira eta Nasa kaleko bizilagunen esanetan egoerak bere horretan jarraitzen du. Kezkak, buruko minak, lorik ezin egina, Ondarroko Nasa kaleko bizilagunek urteak daramatzate borrokan, Eusko Jaurlaritzari dagokiona egiteko eskatzen diote. Alegia, Jaurlaritzak urteak atzera zin egindakoa betetzeko exigitzen dute. Esan dute Moila berritu eta atxek kalteak jasan zituztenetik, arduradun politikoengandik hitz politak baino besterik ez dutela entzun. Moilako lanek etxeetako zutabetan eragindako kalteek bere horretan jarraitzen dute. Gehiago denporak aurrera ginala, etxek gero eta arrakala gehiago dituztela diote. Kasuren baten eskua sartzeko besteko arrakalak dituzte etxe bizitzan. Jaurlaritzak behin eta berriz konponketak egingo dituela esan badu ere, bizilagunek diote praktikan ezer dutela egin. Eta Jaurlaritzaren isiltasun horri aurre egiten diote Nasa kaleko etxeetako balkoietako kartelek. Oraingoan beltzez tindatu dira kartelak. Bizilagunek alarma gorria piztu dute eta arduradun politikoekin harremanetan jarraitzen badute ere, euren helburuak argi dituzte. Etxeetan sortutako kalteen konponketa lanak Jaurlaritzak ordaindu behar dituela diote, eta hori lortu artean borrokatzen jarraituko dutela. Mutrikuko Bildu kaleen izenak inolako irizpiderik gabe aldatu nahi dituela salatu du Mutrikuko EAJak.
Jeltzaleen arabera udal gobernuak otsaieko osoko bilkuran onartu nahi du kale izendegian egindako aldaketak. Eta hori gainerako alderdi politikoen iritzi eta proposamenak kontuan hartu gabe egin nahi dutela salatu dute. Oroimen historikoaren legea aitzakia hartuta, Bilduk kale izendegia inolako irizpiderik gabe eta gauzak nahastuz aldatu nahi duela salatu dute Mutrikun. Bilduk kaleen izenak aldatzea proposatu zuen 2013ko uda aldean egindako Euskara Batzordean. Proposamen haen aurrean, talde jeltzaleak eztabaidarako eta adostasunak lortzeko prest zegoela, jakinarazi ziola dio Jose Angel Lizardi EAJaren Mutrikuko zinegotzi eta alkatetzarako hautagaiak. Frankismo garaiko kale izenak banan-banan aztertu eta beharrezko aldaketak egitearen aldekoak direla nabarmendu dute. Baina garbi utzita, garai hartan jarritako izenak izateagatik ez dutela zertan frankismoarekin zerikusirik izan behar. 2013an Bilduk kale izen berriei buruzko proposamen zehatzik aurkeztu ez zuenez, jeltzaleek aldatu nahi ziren kale izenak herritarren artean errotuak geratu diren izen toponimikoez ordezkatzea proposatu zuten. EAJaren iritziz aukera egokiena zelako. Baina, Bilduk proposamen hori ez zuela aintzat hartu diote jeltzaleek. Jeltzaleen zanetan, zerrendara gehitu diren bi kaleen izenak Txurruka plaza eta Konde kalea dira. 1999ko uztailaren 23an aldatu ziren kale izen horiek azkenengoz. Ebaristo Txurrukari herriko portu berria egin zanagatik eskain zitzaion eskerron adierazpen gisa eta itsas gizon ospetsua izateagatik Kosme Damian Txurrukari. Hau guztia, memoria historikoaren legearekin nahazteak ez daukala ez hanka ez bururik dio Lizardik. Egoera horren aurrean, Bilduko ordezkariei herritarrengan sortu ditzaketen nahazmenen inguruan hausnartzeko eskatzen die. Zaturarango espetxean preso egondako emakumeen zerrenda publiko egin du Euskal Memoria Fundazioak. Zerrenda hori duela 2 aste argitaratu zuen fundazioak eta horretan 1583 izen aurki daitezke. Izen horiek gainera herriz herri eta eskualdez eskualde daude sailkatuta. Euskal Memoria Fundazioak 1938 eta 1945 urte bitartean Saturarango kartzelan espetxeratuta egon ziren pertsonen zerrenda argitaratu du. Zerrenda Euskal Memoria Fundazioaren webgunean dago ikusgai. Datu basean besteak beste 1576 izen aurki daitezke, herriz herri eta eskualdez eskualde egindako bilduma zehaztuan. Espetxeratu bakoitzaren jatorriaz gain jaiotze urteak ere aurki daitezke zerrendan. Era berean, pertsona bakoitzaren izenaren gainean klikatuz gero, informazio zehatzagoa eskaintzen du webguneak. Fitxa berri batean, besteak beste espetxean emandako urteen berri edo espetxeratuaren lanbidea jakiteko aukera ematen du. Bestalde, beste datu base batean, Saturarango espetxean hildakoen zerrenda ikusteko aukera ere badago. Guztira 167 izen ditu zerrendak. Izen bakoitzaren gainean klikatuz gero, informazio zehatzagoa kontsultatu daiteke. Heriotzaren arrazoia eta hildakoaren adina zehazten ditu datu baseak. Ugaitz Mugertza aizkolari Mutrikuarrak urrezko aizkorako finalerako txartela lortu du. Mutrikuarrak Aitzola Atutxa Dimostarrarekin batera jokatuko du finala. Iaz ere urrezko aizkora bere egin zuen Mugertzak eta aurten ere beste horren beste egiten saiatuko dela aurreratu du. Felix Etxeberria eta Mikel Arrañaga mendean hartu ondoren 15. Euskolabel sariko urrezko kategoriaren binakako finala jokatuko dute Ugaitz Mugertza Mutrikuarrak eta Aitzola Atutxa Dimostarrak.
Joan den asteko Domekan Oñatin jokatu zen finalerdikoa irabazteko, 25 minutu eta 26 segundo behar izan zituzten. Felix Etxeberriak eta Mikel Arrañagak baino minutu bat eta 37 segundo gutxiago. Lehen finalerdia berez Jose Mario Lasagastiren eta Felix Etxeberriaren aurka lehiatu behar zuten Mugertza bigarrenak eta Atutxa bigarrenak, baina igeldokoa min hartuta zegoenez, etzen Domekan Oñatin lehiatzeko moduan egon. Mikel Arrañaga Gipuzkoako txapeldunak ordezkatu zuen Lasagasti. Ez da Mutrukoko aizkolariak jokatuko duen lehen finala. Iaz Atutxarekin batera titulu bera lortu zuen, Donato Larretxearen eta Felix Etxebarriaren aurka irabazi ondoren. Bestalde, 2010, 2011 eta 2011-2012 denporaldietan bigarren egin zuen Mugartza bigarrenak Arrospiderekin batera. 2013-2014 denporaldiko txapeldunek otsailaren 22an jakingo dute finalean zeintzuk izango dituzten aurkari. Eta azteko irudia atalean, asteon honako irudi hauek eskaini nahi dizkizuegu. Ondarroako plai musturrak itsasargia berreskuratu du. Joan den urteko itsas denboraleak plai musturra apurtu bazuen ere, orduan zegoen itsasargia ez zen urteak atzera zegoena modukoa. Izan ere, plai musturrean barandak ipini eta bestelako berrikuntzak egin zituztenean, lehengo itsasargia ordezkatu egin zuten. Orain itsas denboraleak sortutako kalteak konpondu eta gero, garai batean zegoen itsasargiaren antzekoa ipini dute herritar askoren pozerako. Dena den oraindik orain olatuek sortutako kalteak konpontzeko lanek aurrera jarraitzen dute. Eta asteburuari dagokionez, asteon Ondarrara eta Mutrikura joko dugu. Izan ere batean zein bestean musika izango da protagonista. Ondarroan esaterako Zutagar talde ospetsua kontzertua eskainiko du bihar gauean Gaztetxean. Eta Mutrikun bihar baita ere bigarren Zahata Gaba ospatuko dute Gaztetxean. Zutagar talde ospetsuak Ondarroako Gaztetxean joko du bihar gaueko 11:00. Kontzertuko sarrerak Kuliska eta Netasuna tabernetan eta Gaztetxean daude salgai, 8 eurotan. Ondarroako Gaztetxe zaharrean hasi zuen ibilbidea talde eibartarrak. Orduz geroztik Ondarrura gustura etortzen direla diote, eta bihar gustoko duten egun horietako bat izango da. Gaztetxea gaueko 11:00 zabalduko da. Eta behin talde ospetsuaren kontzertua amaituta, heavya entzuten jarraitu ahalko dute geratzen direnek. Ondarroako musika jartzaile heavyek hartuko dutelako agertokia. Mutrikun, bestalde, Mutrikuko rock kolektiboak, MRKak eta Gazte Asanbladaren eskutik, bigarren Zahata Gaba egingo da bihar, gaueko 10:00 Gaztetxean. Izun Nauk eta Ilkar taldeak igoko dira taula gainera. Sarrerak 2 euro balioko du. Metal soinuak nagusi izango diren gauean, antolatzaileek kontzertuak kristonak izango direla adierazi dute. Gaurko zauzi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurre egingo digu tartea. Beraz, jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikuan barri ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzu Hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu nauki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako.